Hiriburu ezaratago ere izango dira eraginak eta ertzaintzak kontrol gela honetatik koordinatuko du dispositibo osoa. Inoizko erronkarik handiena izango da. Errepideak izan bezala lau orduz ere egongo dira itxita eta gomendio orokorra da ibilgailu pribatua etxean uztea bai ala bai hartu behar bada gaurtik aurrera Waze izeneko aplikazioak errepidei buruzko informazioa eguneratua eskainiko du une oro. Afekzioen epea askoz luzeagoa da. Hitz egiten ari gara, lau edo hiru ordu eta erdi izan daitekeela. Eta hori bai importantea dela jendearentzat kontuan izateko. Errepideak bideko segurtasunak gertutik kontrolatuko dute agenteek, baina ez da inolaz ere zaindu beharreko eremu bakarra izango. Lehenik eta behin buru gainean dugun zerua kontrolatu behar da, hainbeste hedatu diren droneek arazorik sortzea ekiditeko. Consistiría en un sistema de detección de drones. Llevamos también un sistema de neutralización. Con este sistema podríamos inutilizar un dron. Lasterketaren inguruan 8 helikoptero egote aurreikusten da, segurtasunerako eta komunikabidentzako izango direnak. Ertzaintzak irteeran helmugan eta lasterketan bertan mugimendu guztiak kontrolatuko ditu. Toda la zona que afecta al tour la tendríamos monitorizada. Balizko eraso edo jokaera arduragabe bati aurre egiteko arauak argiak dira. Todo dron que vuele tiene que estar coordinado porque es espacio aéreo controlado para que no haya accidentes aéreos. Segurtasun neurri guztiak zaindu behar dira, detaile guztiak entzun dugun bezalaxe, bai airekoak eta baita uretakoak ere. Kostan ez da pilaketarik aurreikusten. Izan daitezke ordea Bilboko itsasadarrean. Kapitanaren aldetik ez dago murrizketa bapez itsasadar osoan, momentuz alda navegatu, motorrez, piraguaz, baita paddle surf, alda navegatu. Gure partetik eskatzen diogu jenteari, zentsunez parte hartzeko. Lasterketa abiatu aurretik, hilaren 29an ere, arreta berezia izango dute. Guggenheimen dakizun moduan aurkezpena, taldeen aurkezpena dago, egun horretan gaude gure itsasontzeekin, segurtasuna emoten eta dena ondo joan dadin. Azpimarratzen dute hori bai, unean bertan arrisku egoeraren bat sumatu eskero, berehalako neurriak hartuko dituztela, guztion segurtasuna bermatzeko.